Kaixo, egunon lankideok, egunon guztioi ikusentzuleok, harrigarria da benetan Euskal Herrian zein eguraldi lasaia daukagun, freskoa bai, baina oso lasaia, eta hemendik kilometro asko ez dela, benetan egoera makurra dago, gaur inguru hartan ere, iragarpenak hobetzea espero dugu, gurean euri tantaren bat oraindik ere egin lezake, baina oso gutxi izango da, kostapartean, Bizkaian, Gipuzko aldean, itsasotik etorritako gehiren batek behar bada zeo zer bustiko du, baina gero arratsaldean inguru hortan argizera ingo du, itsasertzetik hasita, barnealdean hodei desente dago, lainoberak ditugu, Nafarroa ekialdean eta hegoan girorik argiena atzo bezalaxe, baina arratsalderako iparraizea sartuko du kostatik, gero bagurrina indartu egingo da Nafarroan, eta beraz, gaur iraila bukatzeko temperatura ez batere beroa. Oro har, beroenetan atzo baino gradutxo bat gehiago ipini dugu, 20, 21, 22ko maksimoak Kantauri isurialdean, eta barnealdean beroenak Lizarratik egora, Lizarratatutera 24 gradu, gainerako lekuetan goiza freskoa, eta eguzkitan goxo egoteko moduko temperatura, baina berorik ez. Urria bihar, etzi damu, nahiko eguraldi polita, eta asteburuan zaila izango da euririk ez egitea, urruti dago eta ia iragarpena aldatzen den.